Urrutiko leku batean, badago irla magiko bat. Leku hau da pinguino txiki batzuen etxea. Baina azeriek irla aurkitu, eta urte gutxira, ia pinguino gabe utzi dute. Orain itxaropen bakarra. Oker, non abil, motel! Txakur bihurri batek ekarriko du. Txakurrak eragin duen hirugarren iskanbila da. Oker ezingo da zure oilategitik atera. Oker ez da arriskutsua. Azken aukera. Zergatik zaude hain jaserre. Aita, pinguinoak ia desagertu dira. 10 baino gutxiago badaude erreserba itxiko digute. Amaika ikusteko. Txakurra uartera eraman aurretik, pentsa dezagun proba bat gai dela ziurtatzeko. Ez alda arriskutsuegia izango pinguinoentzat. Baina, arraina lortzeko ipurdia busti behar. Baina ondo irteten badun, okerrek puntu baliotsu batzuk irabaziko dizkin. Ikus dezagun ea oker gaiden. Ez! Badakizu hau jakiten bada okerrenak egin duela? Gelditu! Gelditu txakurra! Arraioa mundu guztia erotu da, ala! Busti ipurdia! Oh! Oker! Oker, hori ez da ekin!